Zeran apur bat teoriko izen da gauza, gero ja, ez dakit, apur bat taldeka ipini gara, eta zigara bakoitzan helburuak eta finkatzen ze proiektu atxudeko egun bideo haitzeko. Dinamiko izen da, ezta. Proiektu bera, proiektu hain zabala da, eta bueno, apur bat mugatu indogu zer danka proiektua, eta programa, kalera joan, nire mobile gazenaz oso bat ditu, eta nazi bitzen hor argazkilarri etaten, baina bueno, guzteazte. Esperientzia barri bat, teknologizeri hurbildu apur bat, eta aplikazio ezberdinek eta erabiltzeko modu barri bat, eta dinamikoa, erreza, ondo. Bai argazkizek atara, bai bideoakein, ahotseko gauza batzuk, eta bueno, nik uste dut orokorrien izen dela dinamikoa eta nahiko aktiboa izen da. Oso ondo pasatu dut, aplikazio barri pila bat, gomendagarri total, barre asko, lagun asko. Proiektu honek gazte askori hausnarketara erungo dutziela, euskerien inguruan.